Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo, ongi etorri berriz ere gaurko atalera, gaur berriz ere gurekin Iraide, Naiararen ordez. Kaixo, ze moduz? Ongi. Ondo, eta gurekin Dani errepikatzen duela, eta Ibai ezinela etorri pasaren egunean, falta, apuntatuta. Falta gehiago dauka garazik, ez du ekarri pizza. Bueno, utzi oso garazi, itzi oso perretan dagoela, lasai. Lanera gatoz honetara, zer da gaurko gaia Iraide oso? Barakaldo euskalduna alda, eta nire galdera da, zuek zer harreman daukazu euskararekin? Nik esan naiz, orduan. Euskara, egia da, bai, euskara ikastetxetan eta unibertsitatean erabili dudala normalean, baina etxetik kanpo batez ere nire anaiarekin, nahiko ondo modutzen gara euskaraz. Eta beraz, euskara indartzen dugu bion artean, nolabait gure familian eta gure ingurunean. Normalen hitz egiten duzu euskaraz. Batzuetan bai. Beste batzuetan kostata, baina gaztelaniaz. Eta zeu Ibai, zeure euskararekiko erlazioa? Gutxu gara Dani bezala, ez azkenean unibertsitatean, ikastolan, eta gero zaila da, ez, lagunekin euskaraz harremantza gainera, gehiago hemen Barakaldon, ez? Baina, hori beti iabiltzen dugu aitzaki moduan Barakaldo. Kristora itxakia da, bai, Kristora itxakia esan da. Barakaldo bada oso gaztelerazko... baina, zuk euskara... Baina sustraito dugu euskaratik da, ez da, Barakaldo euskaldunagoa egin. Eta nola egiten dugu hori? Bon, saiatuko gara galdera horri erantzuten, gaurko atalean, ez dalan makala, zeu Iraide zein da zure euskararekiko erlazioan? Ni txikidatik nire amarekin, nire familiarekin eta denekin euskaraz aritu naiz. Gaztelera oso gutxik, igual institutuan ja lagunekin, azkenean hori euskararen harremana lagunekin batez ere ez da oso altua egia esan. Baina nire azken aldian lagunekin beti euskaraz eta familian ere, orduan, ikuste erlazioa ongi daukadala. Ondo. Ni nire euskararekiko erlazioa, Ibairen moduan eta nire moduan nik uste oso lotu daukagula akademikoarekin, eta Danik egin dugu gero pizka bat horren inguruan, eta kostatu egiten zait, aisialdian euskaraz egitea. Baina baldin eta ezagutzen badut pertsona bat, eta lehenengo hitza euskaraz egiten badugu, eta euskara ezagutzen baldin bagara, errestasun gehiago daukat berarekin euskaraz egiteko. Lortzen, eraikitzen duzuain kontua ja, direktamente euskaraz, eta listo, ez da, nahiz eta gaztelaz jakin euskaraz. Erratzen dizu adibidez, eten zara, ogia erostera eta zaten diozue, hora eskerrik asko, eta erratzen dizu, zuri, no seke. Eta garetetxa penatzen en plan, honekin, itxegin alduen euskara, eta bitxe euskara. Hori fazita dute, emaitza hori. Baina hori, dio, zeiak eragite berita, ez da gertatzen azkenean. Kostatzen zaio batzuten. Danik, ekarri duzun gaitzo txiki bat da, euskara akademikoa... Eta naturalaren arteko nolabait informazioa. Titular batzuk, datu batzuk eman. Hementxe Barakaldon, bereziki, biloera nagusi azter ditzakegu, lehendabizikoa euskara akademikoarena eta bestea naturala. Bien artean, nolabait esandakoa, baina hementxe ikastetxetan bereziki euskara formalagoa eta akademikoa bereizten denez, edo nabarmentzen denez, egia da kaleetan ez dela hori antzematen. Euskara akademiko hori ez dela hain nabaria kaleetan, eta hori zairesteko asmoz. Baina baldin eta ikasi baldin badugu euskara akademiko horretan, ez litzateke normalago izango akademikotasun bat egotea baita kalean? Gertatzen dena da, askok diotenez, gaztelania bada beraiek beren familiakiden arteko nolabait herentzia edo jasota. Eta orduan hori errespetatzeko asmoz eta mantentzeko demoran zehar eta urtez urte gaztelania bereziki nabarmentzen da haien bizitza
normaltasunean eta egunerokotasunean bereziki. Ni kontu horrekin uste dut bai kontrara egingo dizula, ze berak ekarriko duzu, betetxo batzuk Euskaran errepresioen inguruan, historikoki, Hori da. kontu hori da nik aipatu duena respetatzeko aintzinako gure familiakideak eta zuk zer esan dezakezu Euskara historian zehar pisu izan du. Karriko dut orain, titular bezala. Venga. Pizkat gade. Titularko. Uste duzue euskera daukala... Garbituko ditut, ondo entzuteko. Uste duzue euskera daukala nola baite erresistentzia historia? Hombre, bai, ez? Bai. Osea, azkenean zapalda egon da eta debekatuta izan da, orduan, bai, Nik uste dut hortik hasita egin behar dugu lan oso potente bat, ez? Gure hizkuntza babesteko eta hitz egiteko askeran bizi duen egoera oso txarrak eta lortu ez azkenean pues ez egotea desagertuta eta denbora kaskarroetatik ateratzea, ez? Eta nik uste dut garrantzia behar diogula horri, ez? Idugu azkenean. Baina horrek ez du jartzen euskararekiko pisu bat, batean, errepresioa, eta nahi izan dela ez, zuzenean politizatu egiten da hizkuntza. Bai, bueno, hori kenduta, dena politizatu dagoela, dinot, hau jendea ez dela hori sentitzen horrekin, eta sentitzen duela euskara hizkuntza politiko bat dela, eta agian ez du horregatik hitz egiten, ez dakit. Politikoa zergatik. Politikoa zergatik. Ibaik dino, zapalkuntza bat jaso duela, resistente bat egon dela. Politikoa bada, zertxo bait, bada azken finean akademiko egitela hizkuntza hori, eta historian zehar soilik eremu akademikoan erabilida euskara, ikastetxetan, unibertsitatetan, eta bakarrik edo soilik euskaraz ikasi nahi izan dutena. Baina hemen. Zeskeran, betien hitz egin duten euskaraz beste liku batean, idez, zuetan zara, ez dakite, ondarru batera, eta bertako gazteak guztiok hitz egin du euskaraz, porque da bera mezkuntza eta beraz hitz egiten duten. Baina, hori da erentzizaz. hori da, Bueno, bikote, badaukagu alde batetik hitz egiteko gero. Akademikotasunarekin ez, eta ibaik hitz egiten duen aipatu duzun errepresio hori, eta nik sartu dudan polipizatutako hizkuntza den ala ez, utziko zaituztegu eskerrik asko zeuen datuengatik, eta pasako ditu, gero orain, ahora viene el debate, orain, se va a tirar de los pelos, se van a... Ahora viene, orain izango dugu, urrengo kideak gurekin, eta eskerrik asko. Zuei, bai. Eskerrik asko. Horrengora arte, Gura. Kaixo hemen gaude, debate garaia da, Adeirekin eta Ebarekin, bueno, polemika pizka bat izan dugu aurreko zatiai, espero dut ospitalean ez amaitzea inori, bai, eta Daniren artean, baina... Bueno, zeinek daki ez? Ni mageratuko naiz izan, ez noa begiratzera, así te lo digo. Bueno, bikote, planteatu egin da, hasiko gara kontu errezetik, euskara oso akademikoa dela eta Barakaldo entzuten dugun euskara, ez dela hainbeste hain akademikoa, baina ez da hainbeste hitz egiten, orduan, zer uste duzu akademikotasun horren inguruan? Nire ustez, hau hizkuntza guztiekin gertatzen da, kalean hitz egiten den hizkuntza da, benetako hizkuntza, eta ez berez hiztegietan agertzen dena, bueno, hor... Arroba euskaltzaindia. Ireki dezakegu, baina hori hizkuntza guztiekin gertatzen da. Azken finean, kalean entzuten dena eta hiztegietan jasota dagoena, ez da beti berdina, askotan ez da antzeko ere, baina hori naturaltasunen sartu behar dugu, eta hizkuntza, gure hizkuntza euskera, 21. mendeko hizkuntza bat izatea nahi baldin badugu, saltu hori ere eman barko dugu, eta asumitu barko dugu, gure hizkuntza akademikoa eta kalean entzuten dena ez direla zertan berdinak izan behar, eta biak direla euskera erabilgarria. Zue hitz egiten duzunean kalean zein euskera erabiltzen duzun? Nik uste dut formalagoa egiten dudala, ez daukadalako hainbeste jendea egiteko eskolatik kanpo, eta uste dut horregatik dela oso formala, eta ez dut uste
nire ustez ez da egokiena ondo dago baina. Egokiena, A ber, euskara da, ahi komendetu duena. Bai, baina nik uste dut hori estereotipo bat jartzen diolako euskarari. Bai, Eta gero ulertzen da euskara dela bakarrik ikastolarako. Eta nik uste dut ez dagoela txarto beharrezkoa delako, baina agian aldaketa bat egin egin behar da. dela. Ja, ni baina baritzen dudala itzegiterako garaian hemen, adibidez, ematen dizkioela ostikada batzuk iztegi akademikoari, tremendaz. Baina egia da, errastasun gehiago daukadala kaleko euskara baten hitz egiteko, eta ni adibidez ez naiz lotxatzen horrekin, ez dakit zure kasuan, zu euskaren nagoa zaregaz. A ber, ni, ez, ni gainera, euskara formala uste dut institutuan bakarrik hitz egiten dudala, lagunekin eta informalagoa, ez da txarra ez, azkenean, euskara bakoitzak badu bere mamia edo, orduan. Gurea bilakatu behar dugun zerbait. Bai, Gurea behar dugun. eta euskara lotxatu behar. Guztiz beharrezkoa da, gainera, euskerak baditu bi parte horiek. Badago gure gunean, gehien bat, gure eskerraldean, badaukagu ohitura hori ez da, hartzera euskera akademikotzat, lehen komentatu duzue, euskera ikastoletatik kanpo ez da asko entzuten, eta ia da. Hombre, eta hitz egiten dugunan, barkatu, se nos tacha de maquetos. Bai, está bien. Bai, eta hori nahikoa da. Bai. Nahikoa da, ondarruko jendea, lekeitioko jendea, nahikoa da. Ederto, zure euskara, ederra da. Gugura daukagu. Jazta, euskainolea. Baina han gertatzen denak Igual hori da kontrakoa da. gure Haiek uste dute, haien, edo uste izan da historian zehar, haien euskalkia tradizionalegia dela eta ez dela euskera berez. Osea, ezin dela euskera horretan libururik idatzi, ez dakit, artikulurik idatzi, ezin dela egunkarik egon, Haien euskara forman. haien euskeran. Orduan, Dela, hori, herriko jagoa. paletilla. Bai hori da arazoa. Ondarruko jendea, adeirekin, zein da zure Instagram, @dei, berari pasakontuak, berari Ez nuen hortik bideratu nahi, baina bai arazoa. Baina ni bideratu du. Es lo que da visualizaciones. Arazo historikoa hori da, alde batetik. Euskera jaso dutenek normal hitz egiten dute kalean, baina ez da euskera akademikoa. Orduan, handik jotzen zaie, euskera horrekin ezin delako libururik idatzi, ezin direlako irrati saioak egin, eta guri esaten zaigu, gure euskera kalean erabiltzen duguna akademiko egia dela, eta arazoa dela ez dugula etxean ikasi. Orduan, sistema txarto dago. Guztiz harto. Esan barto genioke buelta. Osea, gu ondarrora joan eta haiek eskerraldera etortzea. Arazoa da. Bueno. Azkenean gure arazoa hemen eskerraldean industrializazioaren gatik eta etorri behar izan zirela errefuxiatu asko eta azkenean euskara galdu zen. Eta ondarrun adibidez ezen horrelakorik gertatu, uste dut, Ez guzti kontrako izan zen. Hor dago funtza, eta nire ustez egoera horri buelta eman beharko genioke, eta hori, aukera bakarra da asumitzea dena dela euskera eta maitatzea bakoitzak bere euskera. Aipatu baik eta honekin pizkaldotuta dagoela kartzen dut, errepresio hori eduki duguela hizkuntzak eta babesteko beharra egon zela. Eta ondarruko jendea, adibidez errazago izango zuen euskara babestea, porque txiki geratzen ziren haien kontuak, baina orain daukagu arazo hau. Orduan, on egin du errepresio hori? Osea, ona izan da, ez da ona izan, Eba, zu Euskara Akademikoko sailaren buru zarela? A ber, errepresioa ez da izan ona, invisibilizatu derako asko, baina uste dut hizkuntzari eman diola aberastasun handiagoa. Eta uste dut hemengo euskara irekiagoa dela ondarroan egiten dena baino. Ez dakit, nola... Bai, garrantzitsua da hori markatzea, berez hori euskeraren erabilera oso mugatuta egon denez historian zehar, gure karakterean ere nolabaiteko eragina izan du. Berez hizkuntzarentzat ez da bat ere ona izan, hori argia da,
baina Euskal Nortasunaren sorreran eragin argia izan du. Lehendabizi, dokumentatuta dagoen lehendabiziko kasu parekatu daitekena, hori, nola esaten da, euskararen supresioa horrelako zerbait, esango dugu. Euskararen debeku formalarekin... Hizkuntza da hori, adei. Ez ezagindola esan, osea, bai, horrelako zerbait. Ni gaztelera. Euskararen debeku Bai. utzarekin, gaztelan izan zen, Erriosako... Erriosa gaztela zenean, Erriosako herritzik batean, gaztelako gobernariek debekatu zuten euskera hitz egitea, eta hiritarrek eta alkateak baitu zuten gobernari hori, eta zuten askatu erregeak euskera bueltatu zitzaien. Vale, eta horrekin nator, lehen aipatu duguna, osea, datuz interesgarria, orain esango dizuana, ez doa zure kontra. Baina, ez duzu uste daukala un peso euskara hizkuntzak, historian izan duen garrantzi, represio horrengatik, queda como una pereza terrorífica hurbiltzea hizkuntza horretara, bai oso akademikoa delako, edo bai oso politizatuta dagoelako puntu bateraino. Guztiz kontrako esango nuko, komentatu dut historio hau, gobernaria baitu zutelako, eta gaur egun manifestazio batean geratzen gara. Joan gara behera, clarísimamente. Bueno. Hau duela... Bastiarren el txiringo. Hau duela 800 urte gertatu zen, eta hiritarrek haien hizkuntza haien bizitzeko instrumentuak kendu zietenean, gobernari bat baitu zuten, eta alkatia horren barruan zegoen. Esan dute zela soilik hiria izan, edo hiritarrak. Norabiteko autoritatea ere bazegoela horren barruan haien eguneroko tresna bat zelako eta kendu nahi zietelako. Orduan hori politizatua dago, bai, politizatua dago eta argia da, baina horrek ere markatu du Euskaldunon izateko era eta borroka egiteko era. Oso politikoak gara. Bai, baina nire ustez ez da zerbait zarra izan behar. Definizioagatik borrokalariak izatea ez da zerbait zarra izan behar. Izan ere, estatuko greben ehuneko 60 badago EAE eta Nafarroaren artean kokatu. Baina eskorik zuzenean lotzen da orduan. Borrokarekin lotzen da. Eta ni hartu nahi badin badut, garagardo bat nire lagunekin, en el máximo chill absoluto, sin tener que pensar en ea euskarak, ni bai sentitzen dudala oso politizatuta dagoela. Ondo dago, politika da dena. Baina nik uste dut batzutan, uko egiten dio dela euskara hitz egiteari, dagolako aurreko aldi bat, nigan pisu handiara egiten duena. Baina nire ustez pertsona askorentzako guztiz kontrakoa da. Autu politiko bat da haiek egiten dutena. Eta egiten dute jakinda autu politiko horrek eragin positiboa izango duela Euskaldunon nortasunen eta Euskaldunen sorrera kulturalean. Zeu? Komentatzeko politikoa sentitzen zara euskaraz hitz egiten duzunen? Bai, esan duzen karga gatik, baina historia bat ematen di euskarari, eta nik uste dut hori, eta historia eta hizkuntza politizatua. Bai, egotea, favore handia egiten diola. Azkenean, a ver... egiten duen... Egiten uste duzu, adeirekin bat zatoz. Euskarak izan duen historia hori onura ekarri diola gaur egunari. Ni bakarrik geratuko naiz? Zeu? A ver, nik uste dut bai etxez. Azkenean, zer ez dago gaur politizatuta. Baina, bai, beraiekin. Bakarrik. Bueno, pues, con este absoluto desastre, amaitu dela, ni bakarrik, ospatuko dut, beitu, jostailu berri honekin, eta jazta. Alegria pizka matematiko, porque ez ditazue alegriarik eman gaurko atalean. Oso, bajoi handiarekin nago. Zure kontra jarri gara guztio, bai. Pasaen egunan Twitterre, Twitterren kontua gara, me tenéis como el puchimbol del grupo. Hemen utziko dugu kontua, hemen utziko dugu. Ez, baina, ni komentatu nahiko nuke oran bukatzeko esaten iguterako hortik
pinganillotik, Ayusoren azken, liadetako bat. A ber, jarriko dugu bideo. Ez dago kobertura handik hemen, Ja. porque zulo batean gauden. Y vamos a esa nación plurinacional, a esa república plurinacional. Por Madrid y por el Partido Popular no será, será con su aquiescencia, con su colaboración, porque necesitan mantener la trama de corrupción que tardará muchísimo tiempo en deshacerse. Por eso van contra los jueces, por eso van contra el Estado de Derecho, y eso es lo que denuncié en la conferencia de presidentes. Y cuando el gobierno esté acorralado nos llevarán a monarquía, república, cualquier trampa, porque el sanchismo es eso. Dicen de catetos. ¿Saben lo que es cateto? Llamarse Juan y pedir que por favor en el País Vasco te llamen John, porque si no te quedas fuera del sistema público o te quedas fuera de las subvenciones. Eso es lo que hacen ustedes utilizando las lenguas cooficiales. Cateto es tener un consejo de gobierno que habla en español perfecto, pero que luego le exige a los médicos tener que hablar en vasco si quieren atender. Eso sí que es cateto. Cateto es tener que llevarte a tus hijos a La Rioja porque el sistema público los abandona y no los escolarizan. Eso es lo más cateto. Cateto es no defender la lengua de Cervantes, 600 millones de personas que hablamos esa lengua, de más de 1000 años de cultura en español. Y saben lo más interesante de todo, que lo puedo decir precisamente desde la región más abierta y más libre que existe, que es la Comunidad de Madrid, a la que vienen ciudadanos de todos los rincones del mundo a oír de su comunismo, de su chavismo y de sus trampas, pero también vienen desde otras regiones de España huyendo del nacionalismo, a ser vascos, catalanes o ser navarros en libertad. Así que todo eso Bueno, ya estaría. Bueno, Dago. Ayuso nentzat bai dela hizkuntza politizatu, hor da? Ayuso zuekin dago. Posik zoazte gabotzen. Bai, jo, estupendo, hori hoberen hau. Posik joate, Ayuso zurekin dago. Ados nago partetzo batean. Soilik, esan du hori Euskal Gobernua, Euskal Jaurlaritzak, gazteleraz hitz egiten duela, eta egia da. Imaginatzen dut, gobernu kontseiluak gazteleraz egiten dituztera, bauderako 5 sailburu ez dakitenak euskeraz. Orduan nire ustez nahiko garrantzitsua da horri daukan garrantzia ematea, osea, Ayusok arrazoia dauka, hemen euskera kalean saiatzen gara sustatzen, zenbait erakunde daude, zenbait hau bera, osea, biriki horregaitik jaio zen. Nolabait gure gunean euskera ez dagoelako nahiko genuke baino bezain potente kalean, eta orduan olako espazioak existitze ezinbestekoa da, baina gero gobernuak berak ez badu euskera, gure gobernuak ezin baditu haien bilerak euskeraz egin, nire ustez ezingo diogu aurrera egin gizartean eliteak ez badute gurekin bidea egiten. nire ustez gobernuak representatu behar du herrialde osoa. Eta euskara edo beste hizkuntzak kentzen baditugu, kentzen dugu pertsona multzo bat. Eta nire ustez ikuspuntu bat azkenean, esan duzuela euskaraz egitea estereotipo bat jartzen duela, eta uste dut jendeari kentzen zaiola. Hitz egiteko, Bai. sentitzen da epaituan. Bai, Epaitu. kentzen dela sentimendua. Zerbait esateko Madrileko emakumeari? Bueno, a ver, es que ya lehenengo... Con toda libertad esan dezakezu, Ondo jasoko duela. Jarko dizkigu azpitituloak, ulertzeko. Claro, azteko, osea, baditu, Espainiar estatuak baditu beste hizkuntza batzuk eta horrela dugu, hemen Euskal Herrian euskara, Galizian galegoa eta Katalunian katalana. Eta ja, astea, kateto, no sé qué. A ver, emakumea bezerez. Kateto ditzen ari diozu, bi hizkuntza dakiena, eta zuk bakarra dakizu, ez dakite? Osea, igual, gehiago jakiko du, bi hizkuntzalo gehiago dakienak, bakarra dakienak baino, ez? Ez dakit, osea, sin más.
Ba, kontu honekin agian ez dakit zuen alde jarriko behar naizen azken momentuan, El último... Jusorekin jongo Bai, oso emakume... Es una showwoman. Bere politika, bueno, baina bera espektakulo moduan ikaragarria da. Konbigo barko beno, egun batean, ona baldin bada. Con un pinganillo, con un pinganillo. Ez zaizki gustatzen. Pinganilloak. Ez, Etzen ditu. Zegoen barko dugu bere reprarekin. Ba, eskerrik asko, Adei eta Ebasoen parte hartzeagatik. Ni esker. Intentsoa izan da. Bai, ondo. Eserre. Bueno. Ondarroko jendea iretzeko dizu seguri. Esan dute, Ayusok esan dio. Die katetoak direla. Komunikatuko digu zurrengo batera. Bueno. Gero etxeko portalean ondarroko jendea hor adei baite. Eskerrik asko ekipo beste batean ikusiko gara, eta gu urrengo atalera goaz. Ba, bueltan gara, eta gaur gonbidatu berezi bat daukagu gurekin, eta adei bueltatu dela baita. Alaitz Melgar, Barakaldoko idazlea, eta egon gara gaur izketanea Barakaldo euskalduna den, gora eta bera, aiuken movida, politikoak gara, ez gara politikoak. Gauza asko. Gauza gehiago, orduan, eramango dugu orain gure gaia Alaitzen liburu honetara, zebera idazlea da, hau da zeure lehenengo liburua, ez da, Josefan Eskame. Gero itzengo gu pizka bat liburuaren inguruan, baina galdetu nahi nizun zeuri euskararen inguruko kaldera bat. Bi parte dauzkan. Zer da euskara alaitzentzat eta zer da euskara alaitz idazlearentzat? Vale. Filosofiko gabiltza gaur? Galdera zerra saktetik. Bai. Zer da euskara, barkatu bai. Zer da euskara alaitzentzat eta gero zer da euskara alaitz idazlearentzat. Beitu euskara alaitzentzat etxea da. Bueno, armariotik atera behar izan nintzen nolabait institutu garaian edo, ze eskolan euskaldun bakarra nintzen. Armario lingüistikoa. Armario lingüistikoa. Bai, igual zehaztu behar. Bai, horreko armario lingüistikoa. Egia da, armario lingüistikoa, bueno, vale. Bai, eta armario lingüistikotik atera behar izan nintzen, ez dakit batxillergoan edo DBH-en enaiz gogoratzen. Ze txikitan, bueno, eskolan euskaldun bakarra nintzen etxekoa, gero ja guztiak euskaldun ziren, baina printzipioz ez, eta orduan batzuetan, bueno, arraro egite zitzaienik ezin nuenean nahi bezala, bastakit, nire elebitasuna erabili, eta entziraten bulinik egin, ez ez pentsa, Baina euskara etxea da niretzat. Eta gero ja, integratu nintzen gizartean, eta euskara erabiltzen hasi nintzen kalean. Oso ondo. Eta idazlearentzat? Eta idazlearentzat, euskara alde batetik guatxia da, bale? Euskara, bai, euskarak ematen dit adierazteko modua. Eta batzuetan segurtasuna, eta beste batzuetan gabezia ere, bai. Ze idazten duzunean, konturatzen zara, euskara ez dagoela esparru guztietara normalizatuta. Eta zenbat gaztelania, zenbat lexiko daukagun gaztelaniaz, euskaraz ez daukaguna. Eta Barakaldon uste dugu gure gabezia dela, baina gezurra da. Jakin dezazuen, hau Euskal Herri osoan gertatzen da. Eta orduan bi alde ditu. Magia eta batzuetan erronka da. Erronka da zuretzat. Ze, horrekin lotuta justo beste galdera bat neunkan prestetuta. Euskarak nortasuna eskaintzen du, alagatibo bilakatzen gaitu. Sortzerako garaien zure kasu. Aber, esan berriro? Bai. Pentsatu behar dut. Euskarak nortasun bat eskaintzen digu, egiteko modu bat, espresatzeko modu konkretu bat, beste hizkuntza batek agian ez duena eskaintzen, ala gatibu bilakatzen gaitu munduari begira sortzerako garaian. Jo, ni gehien bat euskarak askatzen hau. Ze gaztelaniaz lebidunak gara, oso ondo dakigu, hitz egiten gaztelaniaz, eta idazten ere morfosintaktikoki oso ongi idazten dut, badakitzen lan koherentzia, eski irakaslea naiz. Orduan, igual, ikusiko zai, irakaslearen kontua, badakit zer dan kohesioa, badakit, eta idatzi dezaket gaztelaniaz ere bai. Baino gaztelaniaz idazten dudanean konturatzen naiz, naizera ni.
Interesgarri hori. Bai, ez dakit beste persona batek idatzi izan balu bezala sentitzen dut, eta da oso topikoa iruditzen zait, bueno, ez da gustatzen, bale? Ez da nire benetako nia, ez da nire identidadera. Eta, hombre, egia da, euskaraz idazteak esan nahi duela, oso irakurle gutxi izango dituzula, ez, kantidadaren aldetik. Euskaldun, ez dakit, adin batekoa dira, ez dakit zen, nire amaren garaiko eta zaharragoak agian euskaldunak dira, baina ez daude alfabetizatuta, orduan nire amak bakarrik irakurri du liburu hau, euskaraz, eta zein da, irakurri duen bestea, kutsi da zu bidea, Isabel, hori baizek, kriston parrea bota zituen, baina gero ez da gai beste liburuak irakurtzeko, hau badakirako historia, bueno, birritan irakurri behar izan zuen, eta belaunaldi hori irakurle modura idazle ontzat, hori enkalduta dago, esan edete zaila da, hientzat irakurtzea euskaraz. Eta jende oso gutxik naiz da euskaldunak izan, jende oso gutxik irakurtzea euskaraz. Nik aitortu beharra dukat, kostatu egiten zaidala pilo bat euskaraz irakurtzea eta euskaraz kontsumitzea aisialdian. Eta batez ere, nik uste dut, bai, euskara batzutan mugatu egiten gaituela globalkin. Etortzen ari diren tendentziak egiteko moduak, bai gure nortasuna oso ondo dagoela, baina batzutan daukagu babesteko nahi hori ez dugula, ez geure buruari usten beste gauza batzu frogatzen, eta orduan nik beti lotzen ditut euskarazko testuak, euskarazko liburuak, euskarazko telesaia pelikulak, con un peso, Intensidadea. Jo, niri justo al revés gertatu zait. Bai, aizian eta hori, niri adibidez gaztelera irakurtza zaite zer gustatzen, beti da euskarazko liburuak bestera ez dakit, edo adibidez telesaiak ikustean, ez dakit, gaztelera da, bakartzen dudala eta euskaraz nahiago dudala, ez dakit. Atraktiboagoa iruditzen zait. Belaunaldi berriak topera! Baina hori baita bada kulture eragileen arabera, adibidez, gure belaunaldiak ikusi du Doraemon euskeraz. Edo gehienak ikusi du. Hombre. Badago gure belaunaldian jendea ez duela inoiz ikusi umentzako telesai bat erderaz. Baina gero, jasotzen duen gainontzeko aisialdirako eduki guztia gazteraz izango da. Hor badago nolabaiteko ezberdintasun bat. Zerekin lotzen dugu, izan daiteke nolabait etxean jasotako hezkuntzarekin, eta gero hori nola sozializatzen ditugun hizkuntzak, hori ikusi beharko da, baina baita ere garrantzitsua da jakitea ez dela berdina, eta lehen komentatu dugu. Egia da gure kasua, ezkerraldeko kasua ez dela berdina ondarrokoarekin konparatuta. Ja, mostro. Ondarroko kontuarekin mezen. Baina, komentatu dugu lehen, ezberdintasun handia dagoela. Orduan hor ere, ez dela aitzakia izan behar, edukia badagola euskeraz, baina kontsumitzeko ere nahiko ezberdina dela. Eta sortzeko eran, ikuste, ez dakit sortzaileekin egon zara kontaktuan, zu komentatzen duzu zure liburu honetan. Enaiz oso famatu oraindik ordune, ez despejen dezagutzen. Baina, nire harritu ninduen zure idazteko moduak, kontatzen duzu liburuan bertan zen izan zure prozesua, eta nik ez dut orain arte euskarazko liburu batean olakorik ikusi, niretzako izan zen, como una apertura a kodigo desberdin batera, edo hitz egiteko modu desberdin batera. Autofikzioa, ez dut euskarazen beste ikusten, nik gutxienez, zu gehiago eragoetzen duzu. Bai, gainera, esango dut, azken libura irakurri dudana, justo nire filoko irakasleak oparitu zidan, esan zian klasean, hau eske zuretzako da liburua, eta da, zorginei zei buruz, eta hori, Euskal Herrian tal, eta pasadiren movida asko. Izan burua? Ez naiz gogoratzen, etxean daukat, baina eske izan zen, esan zian, eske hau zuretzako da tal, eta euskara zen, eta ni esan nuen, bikain. Ze beste ikasle batzuei, zen nire filoko irakasak esan zigun, irakurtzen hasi behar zaretet denok. Eta, klaro, klasean ere irakurtzearena txarto, ja ez gaztelera, ez euskeraz ere oso txarto, ez? Orduan esan zigun, batzuei, liburu bat oparituko dizuet, eta hola. Eta niri hori, klasean egun batean esan zian, tori, hau zuretzako. Eta bai, super interesgarria da,
irakurri behar duzue, baina ez naiz gogeratzen zango epogos. Mohenan pasatu WhatsAppetik. Baina itzole komentatu du, osea, herri txikiago bat, gara, espainolarekin konparatzen baldin badugu, iztun askoz gehiago ditu. Ingelesa baita ere. Ez da, iztun kontua. Iztun gutxiago dituenez. Ez gara registratzen gauza desorinak egitera. Nos metemos en el ABC. Eta egia da, sortzaile mundua, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan monopolizatuta dago. Sentitzen dut dago entzun behar izatea, baina monopolizatuta dago, es un ABC, Euskal Telebistako produktorak 3 dira, y tienen todo, eta sortzen dituzte produktu berdinak, aspertzen naiz, así lo digo, aspertuta nago betiko historioetaz. Osea, Orain oso modan dagoena erreferentea, modan, baina benetan behar hori egondalako, ez? Arrazismoaren kasuetan edo feminismoan, erreferenteak behar dituzula, bestela ezin duzu imaginatu txikia zarenean, zu ere horren parte izan zaitezkela, bani ados nago zurekin, nik Euskal Telebista ikusten nuenean, seriak eta nien nintzen, ni txuria naiz, txuriz beteta zeuden, telesaiak, bale? Edo telesaiak, edo telediarioak, edo dana dalakoa, baina hori besterik ez. Eta edukiak, edo hitz egiteko modua, agian hizkuntza bera da, baina hitz egiteko modua, tonua, enitzen hor islatuta ikusten. Eta horregatik igual, hori pentsatu dut, igual horregatik ez zaizu egiten hain prestakit erakargarria, edo ez da zurea. Baina igual, garatuz doan enean igual, sortzaile gehiago ez dakit sartuko diren, edo sartuko diren beste kontu batzuk sortzen, eta monopolio hori zuentzituko dugu. A ber. Zu bidea egin duzu liburuarekin, ze horren publi momentua da, zure liburuaren inguruen hitz egiteko momentua, autofikzio bat da, kontatzen du pizka bat, nola egin duzun ikerketa, eta hori oso interesgarria da, nola fikzioa imaginatu behar duzun zure amona horren historia nolako, ez dago daturik. Kontatu labur nola izan den ikerketa hori edo... Bai, liburua da, Josefa Agerretxeberriari buruz, nire amama izan zen, 2008an zen, eta neskamea izan zen. Eta hori nik banekien, nire amaren ama zen. Eta hori banekien, baina oso gauza gutxi geneikizkien, batipat berak etzuelako zer kontat. Vale? Baina gauza txoren bat, genekien. Eta ikusi nuenean Tene Mujika bekarena, esan nuen, ikertzea, zure inguruko historiarekin erlazionatutako kontu bat, hau perfektua da, niretza. Eta superelusionatuta bota nuen beka, eta mantzidaten, eta oso guai, eta orduan ikertzen hasi nintzen, eta orduan, ostia garanta eman nun, pentsatu baino askoz datu gutxiago zeun. Eta orduan, gogorra izan zen, eta horregatik, ere liburuaren formatua edo egitura. Ni oso originala iruditu zitzaigan, ondo, kontribuitzen ari zara sormen prozesu desberdinei, así que oso ondo. Abuztuan gaude, baina kurtosierarako irakurketa gomendagarria. Bai, nik uste oso udazkeneko liburua izan daitekela. Nire udazken irakurri nuen? Bai, es muy cozy. Es muy cozy, Bai, mantita. Eta lortzeko, liburutegietan, baita liburu dendetan. Bai, liburu denda guztietan, mundu guztiak esaten dit, elkarrekoa danez, uste dute elkar liburu dendan erosi behar dala, baino ez. Liburu denda guztietan, salgai dut. Bai, eta online ere eskatu daiteke. Oso ondo. Eskerrik asko berturatzeagatik, zure ikuspuntua partekatzeagatik euskararen inguruan, erreferente bat zela Barakaldorentzat, euskara munduan, eta sortzaile emakume eta euskaldunan. Karritzapa naiz eta zure lehenengo liburua izan, ostras, arregoteko modukoa da laitz. Bai. Arregoteko. Bai, arronago, neure buruaz, bai. Amaitu guztiko denbora, onarte Barakaldo euskalduna da eta lau, nik uste badagoela zerbait badaukagu euskalduna. Era, zunargia da. Ni proposatu nuen bere egunean,
kapitulo honen izenbura izatea zuzenean Barakaldo Euskalduna, ez galdera bezala, baizik eta erantzun gisa. Baina, buena, y el clickbait? A ver, Egia da. el clickbait. Es que bestela, se nos come el logaritmo. Sí, ikusi dute algoritmo. Ah, ya, por eso, se esan dut da. Logaritmo. Vale, Perfecto. Matematikari bezala. ni ederta. Hori, bueno, programa guztia ikusi baldin baduzu eta ona heldu baldin bazarete, zuek jakingo duzue baita ere erantzuna baiezkoa dela, Barakaldo Euskalduna da, aleginak egiten dira, badaude elkarteak, badaude sortzaile berriak, eta badaude referenteak, eta horiei esker aurrera egiten gabiltza. Perfecto. Bai. Eta Baina- daude gazteak ere, Hori da, Gazteak baita. Caso cerrado, onarte. Eskerrik asko, urrengo batean ikusten gara. Agur. Agur. Biriki. Barakaldoko gazteen arnasgunea.